Gabon, ongi etorriak hiriburuan saiora mundura proiektatzeko modu ezberdinak daude eta horien artean kirola letra larriz azaltzen da. Munduko estatu guztiek eta hainbat nazioek euren kirola adierazpidea daukate selekzioen inguruan hitz egiten baldin badute. Eta guk Euskal Selekzioaren inguruko monografikoa osatuko dugu gaur hemen Hamaika Telebistan. Gogoratu, iraganden ostiralean Euskal Selekzioak futbolean 4-2 irabazi ziola Venezuelari 2 urtetako etenaldiaren ondoren. Eta gaiak agendan bere lekua hartu ondoren aurrera begira proiektatuko gara gaurkoan. Izan ere, futbolaz gain badaude beste kirol batzuk eta mahai gainean ditugune erronkak komentatuko ditugu gure gonbidatuekin batera. Eta gaurkoan hemen Hamaika Telebistan Kike Zurutuza daukagu, Euskal Herria Kirolako kidea. Gabon, Kike. Gabon. Eta Koikili Lertxundi, Euskal Selekzioko jokalari ohia, eta beste 1000 gauzetan trebatutakoa. Gabon, Koi. Kaixo, Gabon. Bueno, Koi, zurekin hasiko gara, 2 urtetako etenaldia izan du gizonezkoen futbol selekzioak, ostiralean berriro ere berdegunera itzuli zen, baina hori bezain importantea da berriro ere ofizialtasunaren auzia mahai gainean jartzea eta bereziki aurrera begira egin beharreko pausu estrategikoak futbolean eta futboletik kanpo. Bai, azken batean modalitate bakoitza dauka bere bidea, antzekoa da, baina normalean bi zentzutan lantzen dute bide hori. Guk batez ere bat landu izan dugu, partidak antolatzea, lagun artekoak, modalitate ezberdinetan, azkenean bizirik gaudela adierazteko nolabait, ez? Eta hortxe zentratu gara pilo bat, bere garaian batez ere futbolean kriston ilusioa piztu zen, horrelako partidekin gusten genuelako oso hurbil egongo ginakela ofizialtasunetik, ez? Baina ofizialtasuna beste bide horretatik etorriko da eta ez soilik partidak antolatzetik, ez? Eta beste bide hori orain gutxi arte ez ezaguna izan da, beste modalidade batzuk egin dute bide hori eta azkenean da bide legala esango genuke. Eta bide legalean sartu behar da nazioarteko federazio bakoitzaren estatutuen barruan dagoen artikulu batean zehazki kide berrien gaineratzeari dagokiona eta modalitate bakoitza gainera dauzka bere klausulak, ez? Batzutan malgutasun handiagoa dago, nazioarteko federazioak bere baitan kide izateko eskaera hori onartzeko. Beste batzuetan plazet bat egoten da, hau da, nazio batek, estatu gabeko nazio batek eskaera egiten badu, pasatu behar dela bere asanblada orokorretik, edo ordinarioa edo extraordinarioa, baina hor onartu behar da nazioarteko federazio horren kide izan nahi duzula, ezta? Orduan, esaten dudan bezala, batzutan nazioarteko estatutu horiek malguagoa dira, beste batzuetan ez. Diotze, kasu batzuetan dagoeneko bagara ofizialak, adibidez Sokatiran edo Mendiko Federazioan, eta beste batzuk dagoeneko egin dute, Euskadiko Federazioan asanbladan onartu, adibidez surfa bera edo alterofilia, orain gutxi udan, eta zentzu horretan urrats hori eman dute, orduan orain gelditzen dena da eskaera egitea nazioarteko federazioan, eta gero nazioarteko federazio horrek erabakiko du ia onartzen gaituzten edo ez. Zaten doan bezala, kasu batzuetan malgutasun gehiago dago, beste batzuetan ez, plazeta da, pixka bat traba nagusia, azkenean onartzen dute, hainbat modalitatetan onartzen dute estaturik gabeko nazioek berekide izatea, baina berez, badago beste bat ordezkatzen duena estatu hori, nolabait horren baimena edo eduki behar da, ez? Hori gertatu zen adibidez, futbolean Gibraltarreko asuntoagaz, hasiera batean onartu zen, gero Espainiak estatutuetan sartu zuen olako klausula berri bat, eta horren hartu zen plazetarena. Berriro egin zen asanblada, eta bota egin zituzten, baina, Gibraltarren zorionerako tasa zegoen, errekurritu egin zuten eta tasek eman zion arrazoia Gibraltarri. Segaitik, onartu zenean klausula hori jarri barik zegoelako. Orduan, hor badago bide legal bat, orain arte ez dugula landu eta guretzako iaia ez ezaguna izan dena, baina benetan, zuk esan duzun bezala, estrategikoki ezinbestekoa dana lantzea, ez? Orduan, oso ondo dago aurreko eguneko
partidua gaina FIFA datetan, askoz jokalariak askoz forma hobeagoan daudela, aurkari hobeagoak lortu aldozuz, eta gainera, ez dezagun ahaztu, Espainiari baimena eskatu behar zaiola hor jolasteko, eta eman zuten, eta orain arte, zegoen nolabait olako bildur bat, ez eskatzearen bildur bat, pentsatzen genuen ja, eskatu horretik eseskoa dukingo genula, ez, bitu. Eskatu da, lehengo aldiz, gainera Espainiako Federazioan horaldaketa batzuk egon dira, supuestamente, erantzun horrekiko, ez dakit arrazoi gehiago barko ziren orain, azkenean euskaldun batzuk egon dira orain dela gutxi arte hor federazioan, eta orain Espainiar dago eta berak eman digu baimena, ezta. Hori izan da aurrera pausu bat, baina esaten dutan bezala beste bide legal hori ez bada egiten, jai daukagu. Diplomazia, burokrazia eta lan juridikoa oinarrian daude, behintzat hanka batean. Koik Gibraltarren kasua aipatu du. Nabarmendu behar da, asteburu honetan bertan Gibraltarrek bere historiako lehendabiziko garaipen ofiziala lortu duela, Maltari irabazita. Eta era berean, asteburu honetan ere, nolabait ezinezko partida jokatu dela Espainiako Federazioaren begietatik ikusita. Hau da, Feroe uharteak, kasu honetan Danimarkaren parte den uharte batek, Kosovoren kontra jokatu duela, gogoratu Espainia dela Europar Batasunean Kosovo onartzen ez duen estatu bakarra, eta ezin duela Espainiaren kontra jokatu berez, eta elkarren artean jokatu zuten, eta gatz eta piperrapur bat gehiago jartzeko, gonbidatuen artean Carles Puigdemont, Kataluniako presidente, erbestean dagoen presidentea, bertan egon zen, baina datu horiek nolabait alboratuta, eta lotura hori egin estean Kike, bide juridikoa eta diplomatikoa aipatu dugu, baina horrekin batera beste lanketa bat ere badago, lanketa soziala, ostiralean ikusi genuen, Gasteizeko kaleetan berriro ere eta zelai barruan ze giro egon zen, eta nolabait hori bigarren hanka litzateke eta hirugarrena ere instituzionala eta eragiletzaren arteko nolabaiteko bide amankomun bat eraikitzea. Temperatura, hiru eremuetan non dago? Bai, Koikiliko ondo azaldu du pixkate historia honen ibilbidea, ez? Eta nik modu baten bestean bildu berdinetik joko dut. Aipatu duzu moduan, ostiral honetan eman da urraz bat. Hil zorian zegoen proiektu bati, gasolina bota eman zaio. Giro hona egon zan partidoan, jendea egon zan, eta ni behintzat egun hartan bertan, ostiralean, bai Eusko Jaurlaritzako zuzendaritza, bai Euskadiko Federazioa zoriondu inituen, horrela sentitzen nuelako, eta zoriondu nahi ditut ere, izugarrizko lan nahi dutelako, peinak, induten lanagatik, jokalariak jarri duten jarrera eta disponibilitatetik, eta nola ez, parte hartu duten alderdi politiko eta eragile sozial guztiak ez. Baina zorionaz aparte, ostiralean lortu zena, gasolina gutxiko ibilbidea bada. Horre, hauspu pixkat eman digu, aurrea iteko hauspua eman digu, baina hori urraz berriak ematen ez badia, eta ilusioa pizten dutenak eta sinisgarritasuna ematen duten gauzak ez badia ematen, berriro lehengora etorriko gea. Eta, horren bidetik nik uste badaudela epe motzean urraz praktiko zehatzak emateko proposamenak, eta hori heldu beharko diogu. Koikilik aipatu du moduan, futbolaren munduan, ze beste disiplina batzutan beste estatutu batzua daude, eta futbolaren munduan selekzio propioa izateko FIFAk eta UEFAk onartu behar dute, baina ara joateko Espainiako Federazioak onartu behar du, eta aurretik Euskadiko Federazioak batzar ofizial baten eskaera onartu behar du. Lotsagarria da, beste urteren bueltan, oraindik erabaki hori hartu gabe izatea, baina badirudi momentu honetan erabaki hori hartzeko zorian egon gaitezkela, ez da? Eta hori erabaki zehatz bat izango zen. Euskadiko Federazioak ofizialtzat hartu behar du, ofizialtasun hartu behar du solemneki bere batzar batean, eta gero Espainiakoari eskatu. Hori egin gabe dago, beste urtean, eta hori egin behar da orain atzerapenik gabe. Eta nik uste erronka horretan gabiltzala epe motzean. Horrekin batera bide guztia jorratu beharko dira, bai soziala, bai eta sortze zaizkigun, bai juridikoa, eta sortze zaizkigun, imaginazioarekin sortze zaizkigun bitarteko guztiak. Baina hori behintzat epe motzean eta atzerapenik gabe egin barra dago aspaldi egina behar zuen da. Dagoeneko bilera batzuk egin dira, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako klubekin, banan egindako bilkurak izan ziren.
zer antzeman eta topatu duzu, zeintzuk, hortik atera ditezken indarguneak eta zeintzuk ere ahulguneak edo erretizentziak? Bai, retizentziari batez, egia da, euskaldunok eman dugula euskal selekzioaren ofizialtasunaren eskaera egindakotzat behar zuela, eta nik uste klubak hori zalantzaren ez dutela jarri, aurreko astetan indien batzarrak izan dira, informatiboak izan dira, eta egia zen asistentzia ondiegirik ez da izan, baina uste biztan dela euskal klubak, euskal gizarte osoak oso barneratuta duela euskal selekzio ofizial bat nahi duela, ez? Eta kluba nahi dute, eta aipatu nahi dut, pixkat ere indarra ematen diolago, partidaren ostean ikusi nitu ni bi deklarazio jokalarienak, jokalariena Bautistarena esaten, emaia pausua, telebistan, eta Xabi Pritorena berarena esaten bada garaia ofizialtasunean urratsak emateko, ez? Jokalariek ere nik uste dago oso barruan daramatela, eta ea orain federazioak eta federazioko batzarkideak pauso hori ematen duten. Jokalariak aipatuta, dagoeneko ikusi ditugu ostiraleko norgehiagokaren irudiak, gogoratu Euskal Selekzioak 4 eta 2 irabazi zuela Venezuelaren kontra, Ibai Gomezek, Jon Bautistak berak, Anaitz Arbilak eta Aritz Elustondok lortu zituztela Euskal Selekzioaren golak, eta Kikek esandakoaren bidetik, laster baten ikusiko ditugu Ibai Gomez, Anaitz Arbila eta Jon Bautistaren adierazpenak. Ematea guretzat oso garrantzitsua dela giroa bizitzea, guk sorte asko daukagu hemen beti partiduak direlako, eta gaur bai azkenan beraiek kontagiatzen dute, eta guretzat oso garrantzitsua. Beti ikusi dugu telebistatik partidu hauek, eta guretzat ere garrantzitsua da nozbaiten ere hemen egotea, eta pozez. Bai, egia esan debuta eta gola sartzeko aukera, eta gainea partida irazteko aukera izan dugu, eta ikusien bezala ikusla asko torria, eta babesa eman dugute, eta egia esan partidu politxe zen da. Koi, ondo ezagutzen duzun hiri batean jokatu zen partida, bertan ligako eta Europako girorik beroenetako bat dago, aldaketa soziologikoen adierazpide ere bada, Mendizorrotzako giroa, baina hortik harago eta Gasteizen jokatzea puntu positibotzat eta nolabaiteko asmakizuntzat jo dezakegu, aipatu zen da FIFA datetan jokatzea, badela aurrera pausu bat, baina era berean adibidez baditu bere trabak, Espainiako selekzioak 7 jokalari deitu dituelako, talde absolutuan zein 21 urte 7koan, atzo Kevin Rodríguezek Portugalekin jokatu zuen moduan, jokalari batzuk ez dituzu eskura. Horre planteatzen den beste elementu bat da lehia formatoarena, eta lehen aipatutako bide horretatik azkenean hori ere bada kirolarientzat nolabaiteko sentimentalki pentsatzen dena eta sentitzen denetik harago, nolabait bakoitza bere nolabait alea jartzeko ere, lehia formatoan, eta nolabaiteko jarraikortasun bat, ez? Beste bidea, lehen aipatuzun beste bide juridiko eta nolabait diplomatiko hori jorratzen den bitartean, nolabait jarraikortasun bat izatea eta proiektu bat ere sentitzea, ez? Egiten den horrek, Kikek aipatu duz, gasolina gehiago izatea eta ekarpen hori beste modu batetara interpretatzeko. Bai, azkenean ikusten da, bai deklarazioetan, bai saletoaren asmoetan, gure asmoetan, pixkat ofizialtasuna dela helburu, eta azkenean bai bide legala eta kirol lehiaketaren bidea biak dira baliabide, esango genuke horra iristeko, helburu horretara. Eta zentzu horretan, geroz eta partida hobeagoak egin, geroz eta momentu hobeagoan egin, eta aurkari hobeagoen kontra, eta formato hobeagoetan, horrek asko errestuko du, batez ere, azkenean, jente gehiago nahi izango duelako ofizialak izatea, hori argi dago. Zentzu horretan, FIFA datena oso ondo da, oraindik gelditzen dira okerrez banago beste 3... Azaroan, martxoan eta maiatzean. Ez daki jolastuko ote dan, azkenien horre kudeaketa egiteko eta ere denbora behar da. Baina okerrez banago, badago horre planifikazioan, federazioaren planifikazioan torneo berezi bat jolasteko ideia, hau da, asteburu oso egitea lau taldeen arteko olako lehiaketa bat,
eta izan beharrean partidu bakarra behintzat asteburu berdinean bi bider ikusi ahal izateko selekzioa jolasean, ez? Adibidez, Venezuela bera etorri da, segurazki lortu izan da Venezuela, Venezuelak uste dut okerz banago lagun arteko egin zuela Atletikekin aste barruan, asteburuan gurekin, eta orain dauka beste bat, ez? Orduan, nahiz eta horiek kanpoan egin, begira, lotzen dituzte 3 partida kanpoan, euren etxetik kanpo, eta ofiziala da, argi dago, eta hori da eurentzako aliziente bat. Gure kasuan, balako antzeko zozer izango litzateke, beti ere, ganorazko aurkari batzukin lotzea egiten da. Okerrez banago, pentsatu dago, denboraldi bukaerarako, maiatza ekaina inguruan hortxe, momentu hona izan daitekelako horretarako, eta beste bidea, FIFA datetan jarraitzea eskaerak egiten Espainia mena moneskero, eta ez dut uste arazorik izango da nize azkenean ikusi da, ez aurrekari behar da dagoia. Kuriosoa da, askotan jartzen dugu indarra ez gauza eskorretan, baina bai, igual, larkantxa ematen diogu, hori esan duzuna, igual guretzako ez da aniona, ez, FIFA datetan jolaztea, igual... Ez, hori beharren, baizik eta jendeari esatea, ez, zer suposatzen duen, onerako eta... Hori adibidez da txarreroko gauza bat, baina buelta ematen badiogu, nire etzeko meritu handia, gogoratzen dut aurreko gunetan, horra gertu ziren kirol kazetariak ere, apurtxo bat, ez daki ze interesekin, baina bai nola bait, gertaerari garrantzia kentzen edo esanez, azkenean biharren mailako selekzio bat eramango dugu, hautatzaileak ez dute jokalaririk onenak eramaten. Arrazoi asko daude, ez bakarrik Espainiarenak, baizik eta kluben barruan ere, nolako implikazioa dagoen jokalari batzuk aukeratzerako orduan, depende nola dauden, agian ezin direlako joan, Iñigo Martinezi gertatu zaio Espainiarekin, baina gurean ere antzekoa gertatu da, daukazu partidua, derbia, batzuk bukatzen dute erdi erren eta klubentzako ere arazoa da, agian lesionatu aldira. Orduan, jokalarian nahi dute joan, ez eta momentu horretan igual, ez izan izarrenak, niretzako balore handia dauka lehenguneko errepasoa. Lau bi, kompetitiboki uste dut gaula, kristo maia. Venezuela 33 uste dut, 32 arrankinean, gu supuestamente joan bagara bigarren taldearekin, ez? Lehenengo garekin, azkenean emon aldiogu, nahi diogun buelta, ez da? Esan aldugu aurretik, kaka bat dela, ez dugulako jokalaririk onenak deialdian sartzen, baina, horiek ez badira sartzen eta horlako errepasoa ematen badiogu, eman buelta eta atera kontua zelako maila daukagun, ez? Orduan, goazen lan egiten, benetan etorkizunean alditugun jokalaririk onenak eraman, baina lasai egon gaitezen, ez baditugu onenak eramaten, supuestamente, bigarren mailakoa direna, kristo maila dauki, ez? Orduan, nik uste dut gauzak ipini behar direla, eta baloratu behar direla gauzak bere bidezko puntuetan, ez? Egia da gauza bat, baina bestea ere egia da. Orduan, gauza bat esaten denean uste dut ere bestea azpimarratzen behar dela, ez? Bai, zalantzari gabe, eta nik uste dut dela bi elementu, ez? Batetik, gaina balorean eta indarrean jarri behar da jokalarien konpromisoa, eta ze importantea den ere talde humano baten eta kirol talde baten zer esanik ez, proiektu baten sinisten duten pertsonak bertan egotea. Eta nik uste hori batzutan kakotxarteko mailaren gainetik ere badagoela, edo egon litekela implikazioari dagokionez. Nik uste hori ezinbestekoa dela. Eta gero, badagoela ere beste elementu bat dela estandarizazioena, ez? Besteekin lehiatu nahi dugu, besteek jarraitze dituzten protokoloak eta bestelakoak ere nolabait egitea, ez? Deialdia lehenago publiko egitea, entrenatzaileen inguruan egon daiteken... Hobetzeko gauza pila da, azkenean ez ez gaude arbitroen, hori da. Bitu, ni adibidez lehengunean egon nintzen idazkariarekin berbaiten, eta edozer detailerako, autobusean detailerako, zelaitik, entrenamendu ostean, zelaitik hotelera joateko. Kotxak itxiko dugu hemen, edo autobusean joango gara, arroparentzako. Serigrafiatu behar da, izena eta deialdia, esaten duzuna zu, deialdia asteartean ematen baduzu, asteartetik ostegunera, deitu behar diozu ez dakin hori, jarri letra, orduan, zoritzarrez ez gauden ez ohituta, maiztasun eskolastera, maiztasun batean, horrelakoa gertatzen dira, ez? Baina egia da horietan indarra jartzea
ez dakiz intentzioarekin azkenean aurrera baino jartzen gaitu hor, eztabaidatzen gauza batzuetan, nire iritziz behintzat, bigarren mailakoak edo hirugarren mailakoak direnak. Inportanteak direla eta egia da, konpondu behar direla eta ahalik eta hobekien egin, ze hutsune asko egongo dira, baina azkenean, hutsune horiek egonda, benetan ikusi genuena ikusita, nik balorean jartzen dudana da hori, eta gero giroa eta hori bebai, ez da, noski. Azkenean hori oso importantea da, baina lehengunean adibidez, Venezuelak errepaso bat ematen badigu, zertaz egongo gineak gaur hitz egiten, ez da? Giroa ederra, ez dakiz zer, baina daukagu selekzio bat, ez da buena ezetako balio, ez? Orduan, uste hori baloran jarri. Anekdota bat kontatuko dut, ez dut esango ze selekziotako hautatzailea den, baina goi mailako hautatzailea da, eta bere herrian maizutzat daukate, orduan, futbolaz eta Latinoamerikako futbola kontrolatzen dutenek, jakingo duten orden, planteatu diotenean Euskal Selekzioarekin jokatzeko aukera, behin baino gehiagotan planteatu duena da, bere azentoarekin, y si nos meten 3, Hori da beste bat, eten dugu. Kuriosoa da, guk nola baite horri, ez dakit, entrenatzaileek adibidez esaten zuten, ez? Importantea da, ez bakarrik alik eta selekzio hoberena eroatea, baizik eta maila emotea, nazio artean errespetatuak izateko, ez? Baina agian errespetatuak izango gara. Agian, nahi dut esan, agian nazio artean baloratzen gaituela gehiago. Ari naiz, kamisetan izarrak daramatzan talde baten entrenatzailearen inguru. Gu batzutan baino, ez da, orduan guztiaz. Eta normala da, ez que behira, leguneko 11 ikusten badozu, hortxe daude 5-6 zazpioa jokalari, ostras, maia, BBC-ek egindako... Iarra, Zuru, Javi parkatu, Inigo, Aritz, gainera justo erdian, ez, azkenean. Eta, ostras, hori ez daukate selekzio askok, ez da, eta horrek ondo karburatzen badu, ikusi genuen, ez, galetatik eta zelako mina, bat ez eskerraldetik, juri zer ondo bilizan, ibai, agian ez direla izenik eta oraindik importantenak, etorkizuna handia dutenak, eta segurazki urte batzutan beste hauen posoa edo hartuko dutenak, baina egun daudenak, maila handia daukate. Eta Euskal Herria berria irudikatzea ere, Lucas Angali, Iñaki Williams, herri honen aniztasuna, jatorri, danak garela, ez, herri honen parte, herri honen etorkizuna, eta herri honen ordezkari, kasuntan kirol ordezkari. Aipatu dugu Leia Eremuarena, eta zuk ondo dakizu zer dan Leia Eremua antolatzea, eta aipatu behar dizuegu, laster Jon Redondorekin egongo garela, elkarrizketa izango dugula Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendarekin guzti honen inguruan aritzeko, eta bada Jaurlaritzaren nahi eta erronka nagusien bat, txapelketa bat antolatzea. Gogoratu behar da, maiatzean nazioen ligako Final Fourrak jokatuko direla, bai lehenengo mailakoa, hor ziurrenik Espainiako selekzioa egongo da, Ingalaterraren kontra puntuatzen baldin badu bai bederen, bai beste maietakoak, baina horre egongo dela aukera bat, eta leiho bat txapelketak antolatzeko, Katalunia ere buruan dauka kirol zuzendaritzak, eta horkike antolatzea eta nolaiteko ere estandarizazioa parametro horietan, asteburu bakarrean birritan jokatzea, entrenamendu gehiago ere egin beharko dira, hainbat elementu eta pixkat dinamika horretan sartzeak ere azkenean auspotzen du. Bai, guk genuen eta zu zeuk idatzi zenuen oin dela denbora asko ez dela artikulo zoragarri bat, pelotengo dizute hemen zaudela. Nik uste honen aurrera bidean oso importantea dela bai kompetitibidea eta bai bulego lana. Orduan, ofizialtasuna bulego eta FIFA, UEFA da hor irabazi behar bada ere, aurretiken proiektu hau bizirik mantendu behar da. Eta bizirik ezin da mantendu txiste bakarra kontauta 40 urtean. Elikatu egin behar da, gasolina jota behar zaio, irudia behar da, eta batez ere sinistu egin behar da. Eta nik uste, ez diatatzera begiratuko, baina oin dela urte batzu arte behintzat oso gutxi sinistu izan dela proiektu honetaz, eta bere garaiko inertziarekin funtzionatu dute erorien arte. Eta oin altxatzea kostatu egiten da. Baina nik uste Eusko Jaurlaritzan ideia dituztela eta borondatea dutela, bidearen parte bat hori dela,
danok lagundu egin behar dugula, eta zaitu egin behar dugula, edo oso gainean non behar garela, hau berriro, ez dakit, izfaltsuak edo esperantza utzelak izen ez daitezen, ez da? Baina aukerak daude, aukera juridikoak, aukera politikoak, eta nik uste babesak eta aliantza lortzeko espektatiba daudela. Bai, eta horren inguruan hitz egingo dugu laster posible baldin badugu David Salinas Armendariz abokatuarekin, berak ere Notizias taldean aurreko astean honen inguruko artikulua plazaratu zuen, sare sozialetan ere irakurre gai dagoena, eta azken baten elementu estrategikoa da, nazio markari dagokionez, kirol garapenari dagokionez, formakuntzari dagokionez, eta lehenkoi aipatu dituzu beste kiroletako egoerak, sokatira, kayak surf, kabateko txapelketa berriki ikusi dugu, eta alterofiliako eredua, eta hor nolabaiteko Kikek aipatu duenaren bidetik urteetako, ez dakit, informazio falta lozorroa, beldurrak hor dana nahaztu eginda, behar bada, egoera politikoa bera ere, eta orain nolabait ere badago aukera, eta tenore batetik lanketa, bere garen Juanjo Alvarez egin dago txosten juridikoa, bilera, espreski egindako bilerak, behar bada giro politikoak ere gehiago laguntzen du, hor nolabaiteko aukerak ere irekitzen direla, ez? Bai, baldintzak nik uste asko hobetu direla. Askotan hitz egiten da, Davidek berak artikuloan aipatzen zuen, ez? Borondaten kontua, beti geunden jokalarien borondatea, federazioan borondatea, gizartearen borondatea, komunikabideak horre guztietan, azkenean, guztiekin kontaktua daukalako, eta baita ere jaurlaritzaren borondatea. Zorionez hor, horra gonzan inflexio puntua, batez ere federazio, jokalari eta federazio jaurlaritzaren artean, ezelako ikusten, pentsamendua estrategikoa amankomuna zanik, ez? Batzuen estrategia bat zan, beste batzuena beste bat, eta hor ezegoen baldintza egokirik elkarren eskuti joateko funtsean, ezta? Hori aldatu egin da, zorionez, Kike esan duen bezala eta Jon Redondoren zuzendaritzapean jaurlaritza beste estrategia batiekin dio, eta estrategia horren barruan bi bide horiek lantzen ari dira, ezta? Alde batetik geroz eta formato erakargarriagoak, ofizialtasunaren bidean eta nolabait berotasun eta ilusio piste horren inguruan partida asko seriagoak jolasteko estrategia irmoa, eta hortxe aipatu duzu, denboraldi bukaerako hori, orain ere hor laguntzen ibili dira eta federazioarekin eta Euskal Herria kirolarekin federazioari ere nolabait akuilu lana edo bultzatzen edo pixkat estrategia horren barruan sartzeko gonbitea eginez, eta gero beste bidea argi daukate, dala azkenean eskaera ofizialik ez badago, ez dugula jakingo inoiz, ofizialak izango garen edo ez, ezta? Egia da batzuetan plazetori dagoela Espainian aldetik, baina eskaera nazioartera egiten da, hemen onartu behar da, onartzen bada eskaera nazioarteko federazioan egiten da, eta nazioarteko federazio depende zein dan, estatutuen arabera, Espainiari esan behar digo, baimena ematen didazu hau gurean eztabaidatzeko gure asanbladan, bai edo ez. Esaten badu Espainiak ezetz, hala ere tasera juteko aukera ere bada. Orduan badirudi, jaurlaritzaren estrategia araño iristea dela behintzat, ez? Eta batez ere gure ofizialtasunaren afera jarri behar den lekuan. Azkenean, demagun, pentsatzen dugula, Euskadiko Futbol Federazioak edo beste modalitate batzutan onartzen dela, ez? Eta pentsatzen dugula ofiziala gaela, onartzen dena da, eskaera egitea nazioarteko federazio horren kide izateko, eta kide horren barruan onartzen bazaituzte, orduan egingo duzu, kasu batzuetan, boto eskubidea, beste batzuetan daude beste modalidade, batzuetan boto eskubidea daukate batzuk, baina beste batzuetan ez daukazu botoa, baina bai ahotsa. Hor bakoitzak, azkenean ulertu behar dugu nazioarteko federazioak tinglau pribatuak direla. Ez dira publikoak, nahiz eta erdi publikoak, erdi
gobernuen ezberdinen laguntza eta izaten duten, ez da gurea bebai berdina. Baina haien txiringitoan erabakitzen da. Orduan, nola baitu zuzen jaurlaritzak egin duen reflexioa dela eraman dezagunara eta haiek erabaki dezatela, batez ere han erabaki behar delako ez gurea edozeinen eskaera, ez da? Eta, bueno, zentzu horretan, zoriontzekoa da jaurlaritza ere, azkenean jaurlaritza egotea ideia horrekin argi eta garbi, asko lagunduko du beste guztioen estrategiak ere bat egiteko, orain arte zirudien estrategia ezberdinak zeudela eta zorionez bideratzen ari garela, edo bidean jartzen ari garela dirudi, ez da. Bai, eta zentzortan, Kike, ikusi dugu uda hontan Frantziako turrarekin, Espainiako itzuliarekin, Euskadi Murias taldeko txirrendulariak ikurrina hartuta, ikusi ditugu hainbat eredu, ez, eta nazioartera begira eta simbolikoki eta jendearentzat zenolako garrantzia duen kirolak nazio izaera proiektatzeko, lurraldetasuna aldarrikatzeko, herri bezala azaltzeko, mundura denok ezagutzen ditugu, Gales, Eskozia, aipatu ditugu Faroe uharteak, badaude hainbat kasu, eta ziurrenik Gales ez litzateke hain ezaguna izango, haien Eskozia, Braveheart ikusi dugu danok, eta oso, baina litzateke beharra da hain familiarra egingo, hainbat pertsonentzat, lehia eremuan arituko izango ez balitz, eta kasu honetan, Euskal Herriari dagokionez mundura plazaratzeko bide eta elementu itzela da, eta ziurrenik beste hainbat ate irekitzeko simbolismoari dagokionez eta aukera bikaina. Bai, nik aipatzen duzun bide horretatik, baina horrez gain, herri bezala mundura ezagutarazteko eta elementu horiez gain, euskal kirolariak duten gogoa mundu mailan aritzeko euskaldun gisa. Eta sentitzen ez diren nazio baten banderapean. Nik uste eta aipatu dituzen txirrindularien ikurrina eramatea horre momentu larrietan, jokalariek gola, nahiz da lagun artekoan gola sartzen dutenean izaten zuten posa, elementu horiek garbi dira, eskualderriko kirolariak euskaldun bezala aritu nahi dute hemen eta munduan. Eta aukera hori ez dute. Eta hori uste elementu importantea dela. Eta, ez da, beste elementu bat aipatu zuen? Mundura proiektatzearena, nolabait ateak irekitze dituena eta jendeak Euskal Herria ezagutzeko, balore zehatz batzuekin lotzeko. Hori da, eta euskaldunak barruan ere kirola nik uste baduela beste zerk ez duen gauza bat, eta da gizakia batzeko, elkar bizitzako, baloreak sendotzeko. Eta hori hezkuntzan aritzen dienak, erantzukizun publika dutenak hainbat arlotan, hartzen dutena baino indar gehiago hartu behar dute. Seguramente ezberdinen batuera errezo da kirolean, beste hainbat arlotan baino. Eta gauza hauek hori, gizarte eta persona bezala lantzeko aukera ematen digute. Eta noski besterik gabe nahi dugulako, Bai, eta hortxe bere garaian Hungariaren kontra Mendizorrotzan jokatutako partida. Larobe, zure... Bai, lagunean horre irratian berba zegoen ginen, esan duen ostras bitu. Eta orduan ere, esaten du, zu gainera ondo ezagutzen duzun talde batek, Perretxarrakek esaten du, herri hau batzutan dela loop handi bat, eta partidaren data ateatzenean eta hemerotekan begiratzen, orduan ere zailtasun batzuk egon ziren, Realak ez zituela jokalariak usten, beste batzuk beste traba batzuekin, eta orduan ere aipatu zen, han jokatu zuten jokalariak ez zirela onenak, eta azkenean nolaiteko déjà vu horretan, baina hortik ateatzeko beharra, eta gero ere, kirolari bezala ere badago beste eremu bat, eta da, ze desberdina den, ohituta egotea 14 urte dituzunean, 15, 16, 17, 18, konpetitzera, nazioartean konpetitzera, munduko onenekin lehiatzera, horrek zure garapenean zenolako garrantzia daukan, harremanak egiterako orduan, eta nolabait ere, ofizialtasunak edozein diziplinetan hori ekar dezakelako,
eta horrekin batera egitura oso bat, egitura ekonomiko bat, badaude pausu batzuk, bat bastin delakoarekin, baina infrastruktura sortzeko, beregi eraikiak daudenak, jendea atzerrira joan behar izateko hobeto entrenatzeko, horiak kontzentrazioak, hor badago batetik industria oso bat, eta bestetik kirol garapenerako, ez dalako berdina, 57 edo 80 milioi biztanle dituzten herrietan hautatuak izatea, horrek kalitatearen berri ere ematen duelako, edo, 3 milioi biztanle duen herri batek bere garapena egite, eta badaude gainera eredu oso arrakastatsuak, Uruguai, lehen adi egon baldin bada norbait harrapatuko zuen, Eslovenia, Danimarka badaude hor, eredu batzuk. Azkenean zu dinozun bezala, eta kike gaipatu den bezala, kirolak behikulo ederra da beste hainbat komponente batzeko, ez? Eta beste komponente horiei, nolabait, alkarren artean agian loturarik ez daukatenak kirolak berak ematen den forma, ezta? Orduan, identidadea, komunitatea, pertsona bezala, profesional bezala garatzea, aukera handiak ematen dizkizu, ez? Azkenean Espainiaren izenean joan behar bazara, aukera asko gutxiago daude, nahiz eta nik uste dugun arazo bat da daukagun maila ere, azkenean maila basua dukingo bagendu nik uste modalidade askotan izango ginela ofizialak aspaldi, ez? Eta ikusten da, ez? Eskaera ofizialak zergaitik ez diren egin, edo Euskadiko Federazio ezberdinetara zergaitik ez den gaia eraman, segurazki askotan arrazoi hori dago, daukagun maila, ea gure kirolaiei eragingo dien eskaera horrek, ea bertan daudenen interesei eragingo dien, askotan ez dugu ahaztu behar, Espainiako Federazioaren kide garela guztietan, azkenean Federazio Autonomikoa delako, eta asko gainera kargoa Espainiako Federazioan. Orduan, horrek sortuko luke apurka-apurka modalitate ezberdinetan ofizialak izateak ekarriko luke beste antolaketa bat. Jaurlaritzak ere hor badu bere zeregina, azkenan aipatu duzu, struktura aldetik, diru aldetik, nolabait Espainiak egiten duena, Espainiako komunitate ezberdinekin, baina gero dauzka bere zentroak, nolabait antzeko zerbait egin barko zen, hemen berez badaukagu, hemen getxon badago, egitura aldetik geroz eta hobeto dagona, baina, igual modalitateetan eskaera horiek egin ahala, nazioartean eskatu ahala, eta onartuak izan ahala, edo aurretik, prestatu inbarko zen diruz ere lagundu azken batean, kirol modalitate horiei, eurek ere esateko, niri interesatzen zaite ere, hemen ez da bakarrik ideologiaz edo tema sentimental bat, edo komunitario bat, baizik eta ekonomikoki ere hor interesa handia du, eta ez duz egun ahaztu kirolak mugitzen duela diru pila bat, eta hortxe ere horrekin jolastu behar da, eta jaurlaritza ere hortaz hartu behar da, eta lagundu benetan apustua araño iristea bada, haiek erabakitzen duten bitartean, joan lantzen ere, hemen selekzio potenteak eta hemen entrenatu dezaketenak eta kirolaririk onenak hemen eukitzea. Nik gogoan dut, Borrokan adibidez, nire anaia 5 urte hon zan Blumen, Maidorunda ere Espainiako selekzionatzaileak euskaldunak dira, presidentea ere, neskatan, mutiletan eta presidentea. Eta nik ezagutzen ditut pertsonalki eta badakit hemen medio horiek eukin eskero, edo soldata bat, hemen egongo ziren, eta gainera gustora eta baina, esan duguna, garapen pertsonala eta profesionala, Espainiak errestun badu gehiago guk baino, kirol horretan kalitatezko pertsona bazara, logikoki Espainiaren zerbitzura egongo zara, hemen ez daukazulako aukera hori, ezta? Hori da beste kontu bat ere, ezta? Hor dagoena bueltaka. Eta gero zubigintza ere badago. Ipar eta hegoaldeko kirolariak elkartzea, inkluso hizkuntzen misturan murgiltzea,
laster hitz egingo dugu hizkuntzari. Adibidez, errugbiaren ligaren ideia hortik dijoa, ez da? Nik lehen zuk aipatu duzun gai bat oso importantea. Egia da, gaur eta ofizialtasunean juridikoki urratsak emateko lehenengo batzarrak, federazioen batzarrak hartu behar duela, eta gero Espainiakoari eskatu ez. Hori da gaur egun ezinbestean jorratu behar dena, eta ea behingoz jorratzen denez. Baina hori ez da beti hola izan. Oindala 10 urte arte edo, bazegoen hemen nahiko autonomia deportiboa eta kobertura juridikoa FIFAn eskatzeko. Eta adituak, eta David Sabinazek, ni baina asko hobeto esplikatuko du, esango luke, esaten du, esaten du, kasi seguro, kasi aukera handia egongo liratekela, guk gaur orduen egin bagendun, oain itera edo eita espero dugun urratza hori, agian ofizialak izango ginela. Beraz, aurrera begira gaude, baina atzean erantzukizun batzuk badaude, eta gogorak harri nahi dut kirolariak itzuten ekarperura protesta sendoarekin, hain zuzen ere egonta puntatzen zuelako, ez da. Herri honek izan du aukera ofiziala izateko, ez zuen aprobetxatu, oin bidea nahaziagoa da, baina egin behar da. Eta bide guztietatik hori pixeta aipatu nahi du. Eta ikertu behar dira, gurearen tamaina edo antzeko tamaina duten herrien kirol egitura, eredu positiboena, 5 milioi biztanletik bera daudenen egitura horiek ikustea. Noski, nola ofizialak izan da, nola duen egituratuta, zentroak, ze partidak, eskenean gobernua ere horretara saruratu behar da, ez da? Eta zuk aipatu zu, eredu positiboak jartzen, edo bintzat indargunetan edo elementu positibo edo nabarmentzeko hietan indarra egitea, ez? Eta lehen aipatut, zubigintza, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria, Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroako Erkidegoa, zubigintza hori apurka berbada azkeneko urteetan joan da pixkat beste estruktura bat hartzen, o beste euroerregio, hango lurralde elkargoa, baina nitzako oso interesgarria da, edo izan liteke Suitzako federazioen esperientzia, adibidez, hizkuntzen kudeaketari dagokionez, italiarrak daudelako, hiztunak behintzategi, alemaniarrak, frantziarrak, italiarrak, eta badaude asko albaniarrak direnak. Berez, 10 hizkuntza, albaniarra edo balkandarra serbiarra dutela, edo kroaziarra egite dute. Eta ere, elkarrekin daude, eta nolabait guztiek hartzen dute, guztien hautatzailea bera, bosniarra da jatorriz, eta hori, lau hizkuntzak maneiatzen ditu ditu, ikasteko, aztertzeko, eta zorionez. Zoritzarrez, gu gaude postuan, ez gaude ez da postuan bez, ez da, rankinean, baina asko badauz, eta antzeko egoeratan, gauza batzuk aban komunean, beste batzutan ez, baina argi dau, azkenean bidea egiteko aukera asko ditugula, ia ez dugulako hasi ez, izango genuke. Nik balorean jarriko nuke ere, bizirik gaudela, eta azkenean inkluso egoera txarragoetan, gerra garaian, eta Euskal Nortasuna kirolaren bitartez erakusgai egon delako, ezta. Adibidez, beste urrats bat da, nolabait futbola saiatu izan da, horregon zan, Euskadi, Euskal Herria izenen asuntoa, gaur egun Euskal Selekzioa deitzen da adibidez oztopori gainditzeko, eta lortu da, eta gaur egun ez da inongo problemarik egon, eta bere garaian izan zen afera handia, inkluso proposamena mahai gainean egon da, azkenean arrazoi ezberdin gaitik esalako horretan adostasun ere eritxe, baina horren barruen bada pixkat izan duzun azuk, iparraldeko jentien, aparrak, EAEkoak, eta guztiok komunitate edo berdina den barruan, iparraldekoa gehiago frantzez egiten dute euskaraz baino eta gazteleraz ez dakien. Naparrak segurazki askok igual gazteleraz euskaraz baino gehiago eta batzuk ere euskaraz eta gazteleraz antzera eta gurean denetarik, Gipuzkoarrak segurazki gehiago, Bizkaitarrak ala nolan, Arabarrak denetaik, Rubiaren kasua, adibidez. Niri entzun nuenean eta aurkezpena egin zanean, pixka formatoa gaitik eta aukeran gaitik, ikusten nuen pixka Euskal Herria kiroletik
nolabait futbolean, kopa formato horrekin zerikusi batzu bat badituela, ez? Kasu honetan futbola eta AEko eta beste talde batzuk, baina barrubean emoten dira baldintza batzuk, iparraldekoak ere, beraien interesa izan dezaketela horrelako txapelketa baten parte hartzeko eta pixkat hortik ere bide hori egiten joateko eta errubiak dagoeneko bai konpetitzen du kasu batzuetan Euskaldun bezala. Euskariantz? Bai, kanpoan batez ere, gonbidatuak direnean, badago aukera bat, eta aprobetxatzen ari dira, baina ez dakigu ez da oso ezagun. En cambio, olako gauza bat egingo balitz, olako torneo bat, eta posible da egitea, horrek ere beste ikuspegi bat, beste perspektiba bat zabalduko luke, eta ere gehiago, gainera rugby mundua oso interesatuta dagoenean, hemen gurean, antolatzeko goi mailako partidak, orduan, hortxe aldaketa pila bat ematen ari dira, eta modalitate ezberdinetan, dauden zirrikitu ezberdinak beti ere, azken helburu bezala, ofizialak izatea lortzeko, eta batzutan igual bidean geldituko gara, azkenean beste batzuek izango dutelako gu ofizialak izateko boterea dutenak edo, baina ara eraman behar ditu hori elkarri dekot, ze bestela beste bideak, Kike gaipatu den bezala, izango diez gaurko ogia, baina beharko gozea, ez da? Orduan, ni behintzat ilusionatuta nau, eta lehengunekoa ni oso positiboki baloratzen dut, eta gainera kinu bat ere arabarrei eta naparrei, pilo bat egon ziren, ez zeuden asko, zelaian, horre ere onda polemika antzeko bat, ez da, Osasuna partida zeukan ere, baina nik ikusi dituen ume pilo bat Osasunako kamisetarekin. Oso digarriakoi, larun batean bertan, Endika Irigoienek, Osasunako ezker lateralak jarritako txioa. Batetik, ez delako ohikoa, bigarrenik ausardia azaldu zuelako, eta argazki batekin ofizialtasunaren inguruan, eta nolabait partidaren gaua goratuz eta gozatuz, ez? Eta nik uste, Goier Sanjurjo bera, Roberto Torresek pausu ere emendu askotan, hor aipatze duzun hori, Osasunak partidua zeukan, bigarren mailan ez da futbola geratzen, eta ziurrenik, eta espero daigun, maiatzen ere ez geratzea, alegia, edo... Eta protesta egin beharrean, guztiz kontrakoa ez da, balorean jarri, eta a ber urrengoan, ez da FIFA datetan, ez? FIFA datetan izatea, datorren urrian adibidez, eta Osasuna lehenengo mailan egotea. Horixe. Ekainean ezin baldin badute egon, izango da, Osasuna lehen mailara igotzekotan dagoelako, eta guztiontzat, onura. Eta balorean jartza, nik aipatu neban, legunean irratean, batez ere ustute asmatu dutela, Kike Gamazien zorionak, baina arabara eromatean bendira, uste dut oso erabaki hona izan zela. Alde batetik, 15.000, 20.000 mobilizatzen ari bagara gaur egun, ikusita orain dela 2 urteko zenbakiak, kuantitatiboki, adibidez Gasteizera eroatea, logikoki, arabar eta gertutasuna gaitik nafar gehiago hurbilduko ziren, baina gainera ez nola nahikoak, eta uste dut gaur egun, bi euskal afizinorik potenteenak zentzu horretan animazio aldetik direla biak, eta nola baita eurentzako omenaldi bezala uste dut hartu zutela, eta mailan egon ziren, taldearen mailan, eta horrek sortzen du, berez, igual, gai honetan, batzutan hain protagonista ez direnak, edo ematen dutela, igual bigarren mailan usten direla, azkenean eko kontua eta bestie, eureke olako maila ematea da, hemen gauz, eta protagonista gure dugu izen, eta agian, beste batzuri zabaltzen dizkigute ere begiak, eta beti jolostu izan da nuetan, Samamesen, baina azkenean, ez da bigarren, zelan esan, hori txartu urten dalako ara joan behar dugu, ezta? Baizik eta lehen esan altena, gauza positiboak, baldintzak
hobeagoak nun dauz, horrek aprobetxatu, eta ez gauz asko aukeratzeko moduen, ez da? Eta Iruñan jokatzeko aukera ere normaltasunez, naturaltasunez, epe motzean nik uste iritsi beharko litzatekela. Espaldiko nahia da, ez, Kike? Baina, espaldiko nahia da, saiakerarekin dia, baina nik ez dakit zein eskandalizatzen den, ni aberreun askotara jo naiz Iruñara eta inor ez da eskandalizatu. Eta Euskal Selekzioakan jokatzen badu, korrikaren bukaera bat egun dagan, eta ez da inor eskandalizatu. Nik ez dakit zergaitiken Euskal Selekzioen partidatan ezin da jokatu, normaltasunez, bizkarri gabe, eta Euskal Zaletuak eskatu dute. Afera hori egin duen, hori izan horietako puntu bat, ez pixkat, jokalari izan duen, azken batean, komunidadearen, euskal komunitatearen izaera hori sendotzeko, hori, gasolina ematen joatea, saiatzea bintzet antolatzen, Gasteizen, Iruñan, Eibarren, orduan Eibar DRB mailan zegoen, ez, baina Bilbon eta Donostin, ez bakarrik zentralizatzea hor, ematen du Euskalduna bakarrik, Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak diren, eta eman digute lezio bat lehengunean, adibidez, Arabarrak, Naparrekin, eta uste dut hori balorean jartzea, eta beste, orain arte geneukan beste oztopo bat, tiro berdinarekin bi bota dugu, FIFA datena, eta non, eta Gasteizen, ez, eta, laro gehitik. Bai, eta gero badaude beste gauzatzuk nik uste ere azpimarratzekoak eta ja bukatzen joango gara, eta da, adibidez, gero ondoren jokalariek sare sozialetan jarritako mezuetan, eta adibidez Ibai Gomezena euskara utxen zen, Martin Agirregabireak Instagramen jarritakoa, lehen aipatu duguna, integrazioa, jendeak herri honen parte sentitza, gainera, sarritan eta zoritxarrez hala izaten da, zorionez arrakastak lortze dituztelako, baina zoritxarrez esparru txikia usten zaielako edo usten diegulako, etorkinak diren pertsonek kirolarekin lotutako albistetan pisu gehiago izan dezakete ikusi beste herri batzuetan, Espainian ez dut Frantzian hala izaten da, ikusi dugu Frantziako taldea irabazten, eta adibidez zenolako tratu politikoa edo soziala izan dezaketen batzutan etorkinek, eta gero Afrikako jatorria duten 7 jokalariekin munduko txapeldun dira, eta horretarako ere etorkizunera begira estrategikoki herri honen ordezkari izate horrekin zenolako balio eta ari gara kirola, nazioarteko irudia, lehia, hizkuntza, garapena, integrazioa guztiaren inguruan ari gara, estaldura baten baitan. Ustetik, gauza gutxik mozten ditula barrerak kirolak, Osea, bai arraza ezberdintasunak, bai religio ezberdintasunak, bai ideologia ezberdintasunak. Nik uste maila horretan hori balioan jartzea ez zaiola ematen behar du nahienko balioa. Eta aipatu dugu, adibidez Martin Agirregabiriaren mesua, Martin Agirregabiria Gasteizko 11koaren parte da, koi, eta ekarri dizkiduzu pegatina batzuk, euskara, kirola, zure lana da, zure jarduna da, eta zentzu horretan zertan zabiltzate? Pixka bat bitu, orain komentatzen egon zaren adierazpenena eta bar, segurazki euren egunerokoan, euren klubetan adierazpen gehiago izango ziren gazteleraz euskaraz. Hala izaten da. Hala izaten da, evidentzia bada. Eta ikusten dugu nola ere jokalariak beste ardura batekin tratatzen dute euskara, selekzioa jolasten dagoenean, ez? Gu antzeko zerbait egiten ari gara, kirol mundua nahiko elebakarra dela, edo oso elebakarra. Hor adibidez, erabilera aldetik ez daude beste ezberdintasun Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa, eta iparralden batez ere kirola gazteleraz erakusten dela. Orduan gero dakitenek transmititzerako orduan, prestigiozko hizkuntza gaztelera da, eta hor lan handia dago egiteke, ez? Hemen ekarri dizkizuet egiten ditugu nahi bat. Pegatinak ditugu. Rugbian, saskibaloian pixka da, euskaraldiak izango duen simbologia gutxi gora bera erabiliz, adibidez hau da euskara hitz egiteko prest, eskubaloi Bizkaiko kopako eskubaloi finaletan eta erabili genuena. Hemen Arrigorrian kirola ere euskaraz. Barrurago. Bai, Madalenatan eta
jaietan hainbat kiroletan egin genuen, eta egiten dugu alde batetik zuzeneko emankizunak, hemen ikusten den bezala, kirol elkarteekin, amankomunean eta udal ezberdinekin, ze oso interesatuta eta udalek ere ikusten dut ardura bat badagoela, eta lagundu behar zaiela kirol elkarteei, eta gu antzera, ezta. Eta da purtxo bat, egitea sentsibilizazio jolasa bi pegatinekin, hemen adibidez futbolekoak erabiltzen ditugunak dira... Hau bizi? Hau bizi izango litzate mikroarena eta belarri prest. Eta belarri prest aurikularrena, baina daude egokituak kirol bakoitzaren simbolo batera, gurpil bat, txirrindularitzan, rugbiko baloia, eskubaloiko baloia, eta pixkat mikroa eta bestea gehi esaldia, ze horre hasieran egite hasi ginen, eta hau bakizu dela ensaio error, ezta? Esan genuen, adierazten du, baina bakizu futbola dela, mikroa, baina galdetu behar duzunean da oso ondo ez duzula komunikatu, ez da orduan pentsatu genuen, egokia zala ere jartzea zertarako prest, ezta? Eta pixkate horri honekin egiten duguna da, jokoaren arauak gazteleraz eta euskeraz azaldu, zertara zindan helburua, gaia, nola hautatzen baduzu gauza zertarako zauden prest, hautatzen baduzu bestea zertarako, eta bi batean, alde batetik komunikazioa entzuteak kirol hori euskaraz, ez hori txarrez gero eta gitxiago entzuten dira, pilota eta arraunak enduta, esker aberrez diguten telebista eskubideek aberrez diguten hori ere lapurtzen, saskian ere gero eta gutxiago entzuten dugu euskara, futbolean ja aspaldi, eta txirrindularitzan ere mantetzen da, eta nahiko erosten ditu nahikoa emankizun, baina horre indarra handia dago egiteke, ez, zer esan, gaur hemen gaude eta zenbat komunikabideek egunerokoan gazteleraz ari diren, kirolean, eta zenbat euskaraz, ez, orduan, pentsatzen genuen hor guk bageneukala zer egin, eta hor zorionez, proiektu desente ditu, Arrigorriagan, Beasainen, Txorierrin, Erandion, batez ere Bizkaian, Beasainen saski eta futbolarekin. Unamunorekin egon zaite bai, ez? Unamuno Bilboko udalarekin ere, egin ditugu hainbat, egin ditugu 3, errugbian, saskian, futbolean, eta eskubaloian egin behar du azaroan beste bat. Bizkaiko foru aldundiagaz eta Bizkaiko 30 kirol federazioekin urratsak ematen ari gara euskararen presentzia areagotzeko. Hortxe, zoritxarrez nik esaten duten bezala, zoritxarrez lan pioa dago egiteko. Eta, hemendik ere, gonbitea gurea bezalako, ez dakit, nola baite, sentitzeko modua duten enpresei eta komunikazioan ibiltzen direnei, hortxe bidea lantzeko, beharrezkoa da, eta gainera uste dut bizitzeko modu bat ere bat dela, ze azkenean esaten duten bezala kirolaren inguruan diru pilo mugitzen da, eta euskarak ere hor bere tokia behar du, eta bidezkoa da, eta lan handia egin behar da, eta lanak ekartzen badu bizi modu bat, bia ze betetze, ezta? Behar bat, sentitzen duzun behar bat bete, eta gainera horrek zure bizitzan ekonomikoki importantea izatea, ezta? Bai, 2 urte barru, 40 urte beteko dira, Jose Angel Iribarren omenalditik eratorritako 11 milioi peseta horiekin. 11 milioi peseta hori da, bai, dirutza, 2 pisu erosteko moduko dirutza izan zitike, edo 3, Bilbon edo Donostin, pentsa, eta orduan egin zen euskarazko kirol hiztegi hori, baliatu izan dutena, zer esanik ez, oso mitikoa diren kazetariak, Iñaki Elortza, Arritxu, zer esanik ez, maisuak izan direnak, eta gaur daño, eta berritze, eta erronka. Futbolean adibidez, futbol kazetariek egindako hiztegi bat erabiltzen dugu, eta piskatorio egokitzen ari gara, modalidade ezberdinetara, baina emankizunetan oso ondo etortzen, azkenean hortxe daukagu, txunetie hortxe daukagu, ez da. Eta aritu izan garenak noiz baitez, retransmisioetan oso lagungarria da. Por cierto, eta ja bukatzeko, larunbateko derbi txikia ikusi zen? Bai,
diozu Bilbao... Bai, Realak eta Bilbao Athleticek jokatutakoa, ez dakit figatu zinen, baina bi entrenatzaileek aginduak bi hizkuntzatan emate dituzte. Bai, entzun duten, bai. Imanol Elguazil eta Lezaman oso ohikoa da, gaizkari entzutea. Kasu honetan Euskal Hiztuna dien jokalariekin, Odei Oleaga, Gaizka Larrazabal, Asier Villalibrerekin euskaraz aritzea, eta bueno, bada... Bai, hortxe adibidez guk laguntzen diegu klubei hiru aspektutan, ez? Eta neurtzen ditugu, ez nola da, entrenamenduaren edo partidaren zuzendaritza. Hizkuntzak ze presentzia dokan, gero beste bat entrenatzaile jokalarien artekoa, eta hor da, zorionez urraz gehien emoten ari da, zei hartu emonak. Batez ere Gipuzkoan ere niri gertatu zitzaidan behar zainen, menua gazteleraz emoten esan, esan duten agaitik, ikasi dutelako hori, transmititzerako orduan, seguruago sentitzen dira, ez eta txarrago egin gazteleraz euskaraz baino, hartu emona jokalari askorekin euskaraz normaltasunez, eta gero dago hirugarren bat jokalarien artean, ez? Orduan, hiruretan emon behar dira urratsak, baina gehien ematen ari dena da, bigarren horretan, ez? Entrenatzaile jokalari, oraindik batez ere kirol eskolek ez dutelako eskaintza elebiduna bermatzen, ezta? Eta hori egin ahala, segurazki beste biak, bai talde zuzendaritza eta bai jokalarien artekoa ere, normaltasun handiagoa emango da. Jokalarien artekoa balorean jarri nahiko nuke, iragan denboraldian gogoan dut Lezaman, Bilbao Athleticek eta Real Unionek elkarren artean jokatutako partida, eta nola Real Unioneko jokalariek beroketa ariketetan eta partidan zehar. Badakizu Lezaman dana entzuten dela. Euren artean euskaraz. Euren artean euskaraz, bazeudelako lider batzuk, Gorka Kijera, gero Mirandesen ere entzuten zen, euren artean jokalari batzuen artean, eta hori deigarria da. Espero daigun, etorkizunean euskara gehiago entzutea, eredu horiek positibizatzea, eta euskara entzutea euskal selekzioetan, ofizialak diren euskal selekzioetan, horretarako pausu estrategikoak eta tartekoak aztertu ditugu gaurkoan hemen. David Salinas Armendariz abokatuarekin hitz egingo dugu, izan ere berak gai honen inguruan adibidez aurreko astean artikuloa idatzi zuen, erabat jantzia dagoen pertsona da. David, eta Gabon, David? Bai, Gabon, Beñat. Bueno, lehendabiziko galdera, euskal selekzioen afera zelan ikusten duzu, modu baikorrean planteatu zenuen aurreko astean Notiziaz taldean planteatutako artikuluan, behin futboleko selekzioaren partida igarota, nola ikusten duzu orain egoera, izan ere? Badaude helburu estrategikoak, elementu diplomatikoak eta bide juridikoak. Zuk ondo ezagutzen dituzu horiek? Bueno, ni beti ikusten dut baikor eta lehendabizi aipatu behar da, nire ustez kirol arloan gauzak ondo direla eta bulego aldetik esan duzun bezala, aipatu beharreko gauzak, nahi bat duzu zitzaingo dugu. Bai, bulegoko kontuak zelan ikusten dituzu? Bueno, nabizi esatea, azken egunotan, bai Gasteizen, bai Donostian, bai Bilbon, izan ditugula topaketak hiru lurralden klubeekin. Bai Euskadiko Federakundeen, bai kirol zuzendaritzak bitartez, aukera proposain da eztabaidatzeko hori, ofizialtasunari buruz. Nire partez, bai bilera horietan eta esan duzun bezala, bai deia egunkarian, ageriko artikulu batean, izan dut aukera aztertzeko egoera. Juridiko ikuspuntutik eta baita azaltzeko zeintzuk diren nire ustez, besteak beste, ofizialtasunaren kontrako argudiak, batzuk faltsuak edo asmatuak nire ustez, eta zein den errealitatea lege aldetik baita praxis aldetik. Kontuan hartuz, gure inguruko beste adibide batzuk kontuan hartuz. Eta nire ustez, positiboa izan dira bilerak, eta bileretan egon diren klubak ados agertu dira ezoiko asanblada erbakior bat ospatzearekin. Hau da, nire ustez, eta uste dut guztion ustez, hau da oraingo helburua. Asanblada, Euskadiko Federakunde asanblada erabakior bat ospatu, eta honetan bai, asanblada honetan, bozkatzeko
eskaera ofiziala egin ala ez azkenean. Eta hori da falta dela, ni ustez. Hartu duten kluben adostasunarekin, edo egon diren kluben adostasunarekin, Euskadiko Federakundeko presidentea den Luis Mari Lustondok hitza eman zuen ospatzeko lehen Gasteizko partida ondoren ezoiko asamblada hori. Eta epeari dagokionez esan zuen ziurazki azaroan izango zela edo beti ere urtea bukaera baino lehen. Eta hor da konpromisoa eta nire ustez horrezegatik baikor izan behar dugu. Bai, baikor ere, aipatu duzu, 22 federazioetan, aipatutako artikuluan, diozu, ez dela baimenik eskatu behar, nolabait Espainiako federazioari? Bai, bueno, esan dezakegu ez dagoela legerian, ordena juridikoan, debekaziorik Euskal Federakunde bat dagokion, nazioarteko federakundean parte hartzeko, hori hasteko. Hau da, kontuan hartuz, kirol elkarteen arloan araudia edo legeria pribatu motatakoa denez. Orduan, Estatu Espainolean ezin da jarri gure federakundei oztoporik alako federakunde internazionaletan parte hartzeko. Orduan, arau bakarrak dira haienak, hau zuzen internazionalen araudiek. Eta azpimarratu behar da, federakunde internazionaletan sartzeko eskumena gure federakundeek, Euskal federakundeek daukatela eskumena. Eta horrela, esan duzun bezala, internazionaletan 22 federazioetan aldugu, edo nahi badugu, egingo dugu, aldugu eskaera ofiziala egin. Eta epiparratzekoa da ere, gure kirol legean, bai 27 artikuluan, baita beste artikuluetan, badugu, nire ustez, oinarri juridiko nahikoa eskumen hori mantentzea eta horregatik saiatzeko internazionaletan sartzea. Hori da nire ustez. Eta hori da nire ustez aukera duguna oraintxe. Bai, dagoeneko pausu batzuk eman dira, sokatira, kayak surf, K1, modalidade batzuetan Euskal Selekzioa ofiziala da, urrengo asteetan edo hilabeteetan, alterofilia, errugbia, boxeoa edo surfaren inguruan berriak eduki ditzakegu, aipatutako asanblada hori futbolean. Etorkizunera begira, David, zelan ikusten duzu egoera, baikor azaldu zara, baina horretarako nolabaiteko hiru hanka beharko ditugu, ez? Batetik juridikoa eta diplomatikoa, bestetik instituzio eta eragile, federazio eta estamentu ezberdinen bultzada, eta azkenik nolabait sozialki ere, konpromiso bat islatzea, zalego, kirolari, eta azkenean ere bide honetan agente aktibo eta protagonista direnen artean. Ez konjuntzio horrek, eramango gaitu, nolabait kasu gehienetan arrakasta lortzera, ezta? Bai, egia osoa duzu. Ez dut aurreratuko beste kiroletan prestatzen edo... Abokatu honen antzera, David. Bai, baina bat dugu bat ditugu aukerak kirol batzuetan aurreratzeko eta futbolari dagokionez uste dut aukera irakita dagoela, kontuan hartuz irakita daude bai asanbladaren ezoiko eta erabaki horretan gaia boska egitea, eta baita gero kontuan hartuz, eta hori nire ustez aipatzekoa da ere, badagoela oraingo honetan goi mailako nazioarteko instantzia bat, TAS ausenteria delakoa, eta Tribunal de Arbitraje hori bere jurisdikzio propio eta laudoak errespetatzekoak dira guztion partez, eta nire ustez dagoeneko jurisprudentzia bat kontuan hartzekoa. Izbatean ezetxa bat futbol kontuan, Espainiako Federazioak ezetxa bat egiten badu,
ezin da zetza hori nola nahikoa, beti ere motivatuta eta eskubideak konkulkatzen gabe. Eta nire ustez importanteena, garrantzitsuena da gure ferakundeak, futbolekoak dinot, egin beharreko lukeena nire ustez da ondo prestatzea eta eskaintzea ituna edo akordio zabal bat, hau da, aukera asko eskaintzen dituena. Lehiaketetan bereizpen edo agian murrizketekin, Gibraltarerara, eta adibide batzuk daude. Irekita daude aukera eta nire ustez negoziatu behar dira. Eta beti ere, nire ustez, Europa mailan eta hemen ere publikoan erakutsiz akordio batera iristeko nahian. Eta saiatu behar da, nire ustez saiatuz, atean joka proposamenekin bakarre lortzen dira helburuak. Eta importantena da, futbolean, sinezgaitza bada ere, eta azpimatzekoa da, oraindik Euskadiko Futbol Federakundean ez du inoiz hartu halako akordiorik. Eta nire ustez hartu beharrekoak dira. Eta lehena, zein da, ofizialtasunari aldeko jarrera, eta bigarrena, erakunde internazionaletan sartzeko asmoa. Gero, etorriko dira egin beharreko eskaintza eta akordioak. Baina gauza argi bat da. Etxeko lanak egiten ez baditugu, ez da egongo beste eszenario bat. Eta oraindik egin gabe daude etxeko lanak, ustez. Bale, hor zure hausnarketak, David, aurrera behirako hildo estrategiko batzuk markatu dizkiguzu, argipenak ere eskaini dizkiguzu, ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, mila esker eta besarka handi bat, esfortzuagatik, denboragatik, euskaraz trebatzeagatik, eta urren arte eta besarka handi bat, David. Mila esker zuri, bainatit, eta alduzun momentuan, eskerrik asko zui bainat eta bestei. Bai, mila esker. Eta gure partetik mila esker, bai Kikeri, bai Koiri, eskerrik asko bertan egoteagatik, plazer handi bat. Bueno, urrengoan, berri... Bai, espero da egun. Agian egongo dira, ezta? Agian egongo dira. Spoilerra egin dugu, eta goratu datorren astelehenean ere bertan egongo garela, Hamaika Telebistan, eta bitartean Facebook, Twitter eta Instagrameko profiletan jarraitu gaitzakezuela. Gure partetik beste darkada bat, eta gabon pasa.